ikasturte berrie hasi aurretik, irakaslek, aldez aurretik ja ikastaroa berrabaiarazi deu, eta guain ikaslek matrikulatzea tokatze zaigu, bai? Orduan, lehenengo pausua, aipatu bezala, ikastaroa berrabieraztea, eta guain bigarren pausua, ikaslek matrikulatzea. Horretarako, sartuko naiz nire irakasle bezala nire dagokiodan modulon, bai? Hau da ikastaro bat, bai? Eta hemen dakeu kursoko aukera hontan, zeintzuien parte hartzaileek. Klikatuko bertan, eta soilik irakaslek azaltzen zaizkit. Irakasle bat eta irakasle bat. Orduan, ikaslek matrikulatzeko, sartuko naiz matrikulatu erabiltzaileak izeneko aukera hontan, adibidez ikasle bat baldin bada Iker Alustiza, jarrikoet Iker zeak, izena hasiko naiz jartzen bilaketan, eta ikasle bezala matrikulatuko. Eta hemen agertzaigu. Eta hola jugu naiz banan-bana ikasle guztik matrikulatu arte.